Bilboko kaleetan berriro agerian geratu zela gizarte zibila eta beraien gotorlekuetan itxita dauden arteko dibortzioa, iruditzen zaigu atxokoan beste behin agerian geratu zela zein den gizarte honen mezua, mezua zuzenean agintari politikoen gana alkate jaunaren dimisioa beste behin ere eskatzen zutena, eta pentsatzen dugu atxo, pleno amaitara aipatu zelako motarretako manifetan pertsona, sistemaren aurka dauden pertsonak egon badaudela, ez gure ustez, egia da, manifa horietan egun dagoen sistemaren aurkako pertsona asko eta asko badaude, iruditzen segulako, egunko sistema, Rekalderen gainetik, apisonadora batekin pasatzea baldin bada, pentsatzen dugu pertsona hauek bai daudela sistema honen aurka. Eta zentzu honetan atzo erantzunkizunak eskatu ziren berriro, Bilboko kaleetan, eta iruditzen zaigu erantzunkizun hauei kaso egin behar zaiela eta bakoitzak bere ardura bere gain hartu eta arduraz ere jokatu behar dela.